datu horiek, datu horiek beti izaten dira, bueno, segun ze ezik eta eman den gizartean, ze pedagogia egin den, independentziari guz eta hor, nik beti izaten dut, independentzia da, deseo bat, helburu bat, izan leke, baina beti, helburu baten aurretik beti egon behar du, deseoa, helburu hori lortzeko deseoa. Eta deseoa ere ez da pizten modu autonomo batean, modu improvisatu batean, deseoa ere landu egiten da, landu. Eta horretarako behar da pedagogia egin behar izaten da, herri batean, eta bar, deseo hori pizten joan da dira. Eta gero, torriko bat deseoren, deseoren biderak eta estrategikoa, lorpen bihurtzeko, ez da? Kuriosoa da, kanpainan esaten zuen PNV-ko parlamentaria den Bakartxo Tejeriak, momentu batean, karseta batean esaten zuen, bai, independentzia, bai, kontua da nola, esaten zuen. Eta nik irribarre egin nuen, ze PNV ja sortu zela, ja, PNV badira, 117 urte, laizterre 120 urte egingo ditu. Eta nik esaten, jode, Bakartxo, 120 urte ditu zure alderdeak, eta oraindik ez dakizuen nola, lortzen den, ez da, jode. Zertan egontzeate, ez? Ze, nik horri ditzen diot, nolaiteko inozotasun politiko, ez? Egun da, goi urten ondoren, oraindik hola ibiltzea, esan ez, da, kontua da. Nol, horren, horren ari da, bata da, hori, bakoitzak egiten du lana, herri batek egiten duen lana. Eta bestea da, aurra nagoazun, estatuaren jarreraaren aurreko erreakzioa. Estatua baldarra baldin bada, oso totalitarioa baldin bada, oain guen behar egiten agen gozaue, eta bar, edo krisi ekonomiko larria maldin badago, jendeari erreakzio gisan ateatzen zaio. Joder, hori txapuzeroak dira. Guazen hemendik, alden du gaitezen horien gandik. Hori erreakzio bada. Baina erreakzioa beti pobreago izaten da, norberak erabakitako akzioa baino. Akzioa da nagusia, erreakzioa da subsidiarioa. Erreakzioaren atzean, ez da egoten gogoeta bat. Egoten da amorrua. Egoten da, zerbait galtzen egizarelako, ba, dirua, ahalmen ekonomikoa, galtzen ari gara, langabezia gorakadoa, orduan da, amorrutik sortzen den erreakzioa, baina da, gogoetari gabekua, refleksiori gabekua, eta politikan beti bideratu egin behar dira. Zek, sentimento guztia, pasio guztia, beti bideratu egin behar dira, estrategita. Orduan horreatik, ba, ni pixka bat fidakaitz naiz, erreakzioen aurran. Erreakzioak niretzako edukitzen du, zehatzik, ibilbide txikia, ibil luzeagoa dauka, akzioak, norberaren gandik sortzen den akzioak, hori pixka handik planteatzen duena.